Marleneren egoera aintzat hartuz eta oinarrizko edukiak kontutan izan da, ondorengo jarduera, sakontza jarduera planteatzen dizuet. Infografia interaktibo bat burutu beharko dugu, tresna digital desberdinak erabiliz. Ikusitako laburbildu eta antolatuz. Interaktiboa denez, infografiari dagozkion galderak edo jakintzat ematen diren kontzeptuei buruzko galderak sartu beharko dituzue bertan. Dena dela, hor antolatu beharko informazioari buruzko ideia batzuk proposatzen dizkizuet ondorengo azalpenean. Biozide mota ezberdinak daude, hainbat ikusi ditzakezue. Bakoitzak, odenak, zer da guzti hauen helburua, zertan desberdintzen dira. Eta horietan sakondu ondoren, bakoitzari informazio hau gehitu diezakegu. Zertan eragiten duten, noiz eta nola erabiltzen diren, eta bakoitzari buruzko adibideak gehitu ditzakegu. Guztiago egiteko, aplikazio edo tresna digital desberdinak erabili ditzakezue. Hori zuen esku egongo da. Aplikazio horri audio azalpen bat gehitu beharko diozue, eta azkenik lizentzia egoki bat gehitu beharko diozue. Created using Powtoon.